jarraituz, batetik komentatu behar dugu lurraldetasunari begira, Euskaldunak Euskal Herrian bizi den tokiaren arabera eskubide gutxiago edo gehiago dituela. Eta gero bestetik Euskararen legea eta orain arte erakundetatik bideratutako politikak eta erabakiak ez dira nahikoak izan Euskara normalizatu eta bere etorkizuna ziurtatua egon dadin. Ez dute posible egin Euskal Herriko pertsona guztiek euskaraz jakiterik. Legean topatzen dugun hutsune nabarmenena, da 5. artikuluan datorrena, eta bertan euskara jakiteko eta erabiltzeko eskubidea aitortzen da, baina ez beharra. Eta jotzen baldin badugu Espainiar Konstituziora, horre gaztelera jakiteko beharra esartzen da eta erabiltzeko eskubidea. Orduan, alde horretatik nabaritzen dugun hutsune garrantzizkoena. Lege eta hizkuntza politika berriak behar ditugula garbi dago. Herritarrak, hizkuntzak eta herriak berdinak dira duintasunean, eta beraz, berdintasunezko tratamendua eskatzen dugu.